Adisatzatutz, arratsaldeon deneri, Baionako Gaskoi Akademiak 100 urten betetzen ditu aurten, hemen Aturri ibaiaren inguruan, hizkuntza kenkatxarrean dago, herritar batzuek mintzatzen dute alere, eta bi astetik behin angelun biltzar hauek egiten dituzte, elgarrekin solas egiteko. Que haya aprendido a hablar gascón, la lupa y la mai, a Biarritz, à Dekekop, il n'y avait pas hors de Vascons à Biarritz. Miarriztar honek burasuekin etxean ikasi zuen gaskoina, gaztea zelarik ez omen zen euskalduna initz Miarritzen. Qui parlait en gascon. Que cau continua, et puis qu'on dise qu'espérant qu'il y ait meideuens, mais qu'il y a quand même là. Mintzatzen segitu behar da, gainera gazte batzuek eren gustukoa dute ikastea orain. Kina dautezkizun arribaz. Ni eskualduna niz, baina gaskoinak zerbait pizten daut ene gorputzian edo ene bihotzian. Alde batetik familiaren hizkuntza izanez, aitaren amaren aldetik, amatxiren aldetik, beraz bardoztarra zen, arbasoak zituen bastida arberoan, egan nahi du gaur egun sarnegu deitzen dakogun eremu hortan, eta beraz betidanik entzu izan dut hizkuntza hori, eta gero denborarekin handitu nizelarik eta ikasinorarik, jakin nuen beraz hizkuntza hori atzemaiten zela Euskal Herrian ere bai. Zehazki herri hauetan, Miarritzetik Burge erraitiraino, Baionan eta Bidasunen barna. 15 bat herri hauetan, Ipar Euskal Herriko herritaren erdia bizi da. Gaskoina Baionako hizkuntz ofiziala izan zen 400 urtez, Erdiaroko Agiri Frango, Trubaduren mintzairan idatzi zituzten Lapurdi, Basenafarroan eta Siberuan. Gaskoina menperatuz, bardoztarunek aixeago egiten ditu ikerketa genealogikoak. Ikusiz nolako hizkuntza minorizatua bilakatu den gaur egun, nahiz eta azken mendeetan animaleko presentzia bat izan Ipar Euskal Herriko hiri handienetan, ikustea zinez desagertua dela hainitz herritan edo desagertzekotan horrek mintzen nu eta beraz horregatik ere atxiki dut zerbait azkarra sentimentu bat azkarra alde hortaik. Gaskoina oksitanoaren aldaera da, katalanari biziki hurbila den mintzaira da, desberdintasunak bai, baina hitz berak erabiltzen dira maiz eremu zabalonetan. Baiona aldean galtzorian da, alere 6.000 lagunek dakite oraindik eta inkesta soziolinguistikoen arabera 10 herritarretik 8 sustatzea nahi dute. Hori egiteko, duela 100 urte, 40 lagunek Gaskoi Akademia sortu zuten Baionan. Qu'il y avait élégites, qu'il y avait commerçants, qu'il y avait médicis, qu'il y avait enseñaires, qui han tous que parlaven gascú et que s'eren enterats d'aquesta època que la lengua gascuna que començava a baixar. Orduko notableak ohartu ziren 20. mende hastapenean jadanik gaskoina galtzen ari zela eta sustatzea erabaki zuten. Geroztik biltzarrak antolatzen dituzten gaskoinez solas egiteko, beren egoitzan Baionari buruzko artxibategi ederra dute, duela 100 urteko perla harrigarriekin. Akademiak 10 ekimen sustatzen ditu urte osoan, berrienen artean Tintinen abenturak gaskoinez argitaratzea lehen aldikoz. Gaskoinez miluk molde hortan egiten du zaunka, eta adoko kapitainak gisa hontan asarretzen da. Komikiaren itzultzailearen zat erronka berria izan da, itzulpen handana egin du, testu administratiboak oroz gainetik lehen aldia, olako lana plazaratzen duela. Em permet qu'il y ait eu à nous de Pudea Ako, Pramu Tintin, qu'il y a eu personnage hors conegut per le monde, et donc qu'il y a eu exercice complicat. Lan torpea izan da eta denbora berean interesgarria, itzulpenak pentsatuz eginez jostatu da, pertsonai bakotxarentzat berezitasunak landuz. Plazer handia izan dela dio eta mundu osoan ezaguna den komikia gaskoierat itzultzeko tokiko mintzaira baliatu du. Aturri aldekoa Bidasunetik Baionaraino mintzo dena. Keilu parla qui seguix là-dou, qui t'a dit, lu parla qui s'entend des bidaches,
des villages guiches d'Inca Bayuna. Angelutik goazen orain Bidaxunera, Euskal Hirigune Elkargoak duen egoitzan lan egiten baitu gaskoin mintzairaren teknikariak. L'idée est de béder la langue dans l'espace public, donc que travaillons dans las communes. Bere helburua gaskoina sustatzea da, entzunarazi eta ikustaraztea, hitzarmenak eginez herriko etxeekin langileen formakuntza bultzatzen dute, gaskoina ikas dezaten herriko etxeetan, turismo bulegoetan edo haurzaindegietan, eskoletan ere. Elkargoak sustaturik samatzen gaskoia irakasten hasi dira ikasle txiki-txikienen artean, akamarren gauza bera eginen dute irailetikoiti. Eskolan izanen da eta herriko zerbitzuetan hobekuntza kontratu bat hori da elkargoak proposatzen dituen dispositiboak hizkuntzen laguntzeko gauza bera bada euskararentzat. Eta hori hartu du eta izenpetu du lehen herria da, gaskoin herria da, Bidaxun aldekoa. Eta orduan ikanen dute langile bat, herriko langilea, herriko idazkaria, unek bere gaskoina hobetuko du, eta horrela komunikazio instituzionalean herrian izanen da gaskoin hizkuntza. Bidaxuneko eskola publikoa elebiduna da osoki lehen mailan eta kolegioan, bigarren hezkuntzan ere, Okzitaniera ikas dezakete klase untan bezala. Aturri ibaian gora segitzen dugu gure ibilaldia eta orain hementxe gaitu zuen Gixuneko gazteluaren ondoan historia hondiko lurraldea dudarik gabe gaskoinaren inguruan ere bai. Gixune eta Bidaxunen agramondarren gazteluak preziatzen alditugu beti. Seinaletika publikoan, hemengo 3 hizkuntzak nahasten dituzte orain. Bidaxunetik gatozen orain Bastidarat, hemen ere zonbait ekimen hasi dituzte gaskoiera berpizteko mintza praktika eginez. Goazen. Mais c'est un gascon parler, voilà. Dioenez, zaila zaio idaztea edo irakurtzea, baina Bastidar hainitzek bezala orden boran maiz entzuten zuen gaskoina familia berean. Pendant ça, quoi, vraiment. Jusqu'à l'âge de 6 ans, on ne savait pas parler un mot de français. Bastida lurralde gaskoia da Euskal Herriaren erdian eta eragina du ondoko herrietan ere, Azpandajonen familian bezala eman dezagun 6 urte bete arte, hitz bat ezekien frantsesez, dena gaskoinez Azparren. Alors c'est très important déjà pour garder cette langue un peu. Bastidan herritar eta laborari batzuek gaskoina mintzo dute oraino, orain herriko etxeak ekimenak sustatu nahi ditu, noizbait erakaskuntzan ere, Seinaletika publikoan tokia eman dioten trubaduren hizkuntzari. Kulturek eta mintzairek bat egiten dute, eskiula biharnoan dago, baina nan zenbait familiek euskaraz egiten dute, eta hemen Montori Beroritzen alderantziz, Siberuan gaituzue, baina hemen urteetan biharnesez mintzo ziren. Oso guti hoi berneza montoin bat zentuka dinetako zumaitoan eta eskiulan. Mena geho herri hoietan biak desagertutuzak, bai biarnez eta bai uska. Ordin, ez duk oso guti bat zentuka. Dena den ez da sekulan amore eman behar eta ikusgarritasuna handiagoa erdiesteko, Anetxegoienek kanta proiektua sustatzen du, hizkuntza gutituetan egiten diren musikek eta kantuek toki gehiago izan dezaten edabideetan. Kantaldien bidez egiazko kotak aldarrikatzen dituzte. Bidea pixkat luzea izango da, eta guk segitu behar dugu horrela bestean, lagunekin eta gure hizkuntzetan, eta baina mesua noski, suposatzen dut, pasatu dela. Gisa berean, hizkuntz gutituetan den literaturari tokia egin nahi diote ere, Hezkunde Nazionalarekin hitzarmena egin eta bilduma bat proposatuko zaie Frantzia guziko ikasleei, tartean testuak euskaraz eta gaskoinez eta beren itzulpena. Aintzinatuak girela eta espantu pixka batekin ari gira Euskaldunak, baina uste dut denek arazo berdinekin joiteko esperantza hori behar dugula eraiki eta landu. Gorainiz beti gure Ramon Basok zenak erraiten zuen bezala, bere kremailieraren politika zuen, urratx batekin eta ez gira atzera joanen, eta urratxez urratx, funtsian, erri urratx bat,
mintzaira guztien urratz hori eraikitzen dugu, eta eginen uste dut. Baionako Gaskoi Akademiaren mendeurrena ekainaren 7an ospatuko da Lapurdiko hiriburuan, baina pixka bat lehenago hemen Angelun La Pazem Gaskoinaren aldeko korrikan bururatuko da, maiatzaren 9an izanen da hori Gaskoi Akademiaren sortzaileei egiten alzaien omenaldirik ederrena. Gamer zezatut, zadixatz? Aide korrika, ala zankoa, aide korrika, arraiopola, aide korrika, dida korrika, aide korrika, bejondeigula.